guztioi, Portugaleten berriz ere atzo bezalaxe gogoratu liga hemen amaituko dela baita ere, El Corte Inglés banderarekin, Donostiako lehiaren ostean izango da hori, iraileko 3. asteburuan badakizue, Bermeo larumatean, igandean El Corte Inglés bandera hemen Portugaleten. Klasiko bada gaurkoa, Portugaleteko bandera hori beltza, dotorea benetan, 35. edizioa dugu, eta atzo, urgutxi, horrezko txandan, Maria Bera, gaur alderantziz, gora dator, ordu biterdiak aldera izango da, eta estropada eremua beste modu batera landu beharko dute, arraunlariek, entrenatzaileek, teknikariek, behetik gauzak asko argitu ziren atzo, Portugaleteren alde, playoffeko tokian hortxe da, eta Zumaia matematikoki oraindik aukerekin, baina badakitz. Zumaiarrak datorren urteko igoerarekin ere ari direla jadanik pentsatzen eta lanean. Matematikak hor daude eta heldu egin behar da, aukera txiki izan arren beti hori defendatu egin behar delako, burruka egin behar delako. Baina lehia goian dago, lehia hemen Hondarribi eta Urdaibeiren artean dago, zelkapenean berdinduta, eta Hondarribiarrak lidertzan garaipen gehiago bildu dituztelako demoraldian zehar. Atzoko ikuskizuna paregabea izan zen, ea gaur zer ekartzen digun urak hemengo Ibaizabaleko lehia ederronek. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu, atzokoaren ostean, komentario asko, adituen artean, estropada bikaina izan zen, harrigarria, horrezko txandan ikusi genuen norgehiagoka. Ze iritzi gaurkoari buruz? Lehenbizi oraindik atzokoaren zirrara, guztiz pasagabe eta gaur konformatuko gineake pixka bat kaskarxeago ikusita ere, atzoko lehia antologiko horietakoa izan zen. Gaur baldintzak aldatu egin dira, baina sortea ere kapritxo izan da, eta gaur biak estropada eremuaren erdi-erditik jarri ditu, Hondarribia 2. kaletik, Urdaibai 3. kaletik, eta irakurketa, ia guztiz bezalako egin beharko dute, zergatik atzo ura beraz etorrelako, gaur ura gora, oraindik azkeneko txanda jokoan denean, oraindik urak gora izango da, 25 gutxi inguruan izango delako, korrontea galtzen, eta ea, 2. eguneko estropada honek, hor beste aldagati batzuk ere sartzen dira, errekuperazioa, errotazioak eta bar, zer ematen duen. Gainerakoan, iruditzen zait aldaketak eta ikusita gehienak osteguneko estropadari begira daudela, hala ere badira, txanda bakoitzean hor, arretak eta pizgarriak, baina guztiak 3. txanda horren zai gaudela iruditzen zait. Ea ba, zer gertatzen den. Sara Gandara gaur protagonistekin, bai kai aldean, orain klubetako ordezkarien armailan ere bai. Egunon Sara, jarduntzara, elkarrizketak egiten, eta gaur pentsatzen dut horrezko txandari begira izango direla dendenak Portugaletekoak lasaixeago ere bai izango dira, atzoko estropadaren ostean, ez da, egunon? Egunon, Mikel Ibon eta ikusentzuleak, bai jasan gaur, bai hor, sailkameneko azken postu hoiei begira daude danak, bereziki Zumaia eta Portugalete, eta goiko partean lehiak hor segitzen du, lehendabiziko tokia konkistatzeko borrokan Urdaibai eta Hondarribian hor baino hor gehiago, kirol legez beti ere, eta gaurkoan ere, estropada txukun bat egitea dute helburu traineru denek, eta puntuak pilatu. Esan beharra dago baita ere, kontxara begira daudela denak, osteguneko sailkatze estropadari oso zita importantea da, eta denek nahi dute sailkapena lortu, baina badakite jakitun dira saia izango dela. Edo nolare, gaur hemen, baldintzak zeharo desberdinak dira, eta hortxe egongo da erronka, entrenatzaileek esan digutenez, bai, estropadaremua berbera da, baina baldintzak zeharo aldatu dira, eta horri ere aurre egin beharko zaio gaurko honetan. Bereziki adi Mikel, KAE ligako playoffari, atzo lehendabiziko jardunaldia jokatu zen, Santurtzik 4 puntu eskuratu zituen, Arkotek 3, eta San Pedrotarra azkena izan zen, baina gaur 2. playoff horretan gertatutako ari jarraipena egingo diogu jakina, eta hemen emaitza horien berri ere emango dugu. Baldintzak desberdinak, haize pitin bat, eta fresko, atzo baino freskoago, bai behintzat. Ederra, kirola egiteko, eta hemen gure jardunari begira ere, aparta, Ibon. Zoragarria, garraunerako baino bea, izonek enbarazu pixkat egiten die, baina haizetxo ederra sartzen da, txasaldetik, eta zer ikusten dugun? Zailkapena, 180 puntu Hondarribiak, Urdaibaik beste horren beste. 9 garaipen Hondarribiak, Urdaibaik 6. Kaiku 3. 153rekin, San Juan 4. garaipen bat, eta 122 puntu Arrosentzat. Gero, Orio, Tirana, Astillero eta Kabo, 2. txandan arituko dira, eta berehala lehen txandan arituko direnak,
Zierbena zelkapenean 75 puntu ditu, San Pedrok 70, Portugalete eta Zumaia matematikoki oraindik bizirik. Patroien zelkapenean Endika Perez eta Unai Oliden 14 punturekin goian, San Juandarrak Aranberrik 12 ditu eta Osa Zumaiarrak 11. Hoiek sailkapenak eta bueno, Zaragandarak Santurtzi ere aipatu du playoffean, klasiko bat, Arraun Elkarte historiko bat, eta, bueno, Kinkalarrian lehenengo pausua bintzat, Ibon, eman dute, Arkoteri eta gainerako aurre hartuta 7 segunduko aldearekin, gaur errematea eman berko lioke, baina Santurtzi bat, horrela ikustea kae bat, ligari, utxi ezinik edo borroka hortan sartzea, zer pentsatua bintzat eman beharko luke. Hor ere mugimenduak badira, aurrera begira, zuzendaritza berri bat jarriko den, eta Alaxe da. Zulora erortzea gauza bada, baina gero irtetzeko alegin handia egin behar da hor da. Bueno, hemen dira Portugaletekoak, etxeko ikurrina jokoan, eta haientzat ikurrina bezain baliotsua, playoffeko postu horretan mantentzea, eta Zumaiarrekin duten lehia horretan errenta hori babestea. 7 puntuko errenta dute, Zumaiarrek ia mirari bat beharko dute. Bandera gorria, Doaz. Bai, eta ez dakit Zumaia lentxago zoten atera. Nahiko mugan ibili dira. Nik esan behar banuke. Bandera gorria gora, beraz, honek esan nahi du irtera ustela izan dela. Bueno, atzeratu egingo da. Ez dago zigorrik, dirudienez ez direla ados jarri uretako epailea eta hemen ontziak zuzentzen ari dena eta ematen du koordinazio eza epaileen artean edo eta ez dela bestelakorik izango, Ibon. Bueno, atzo errepikapena ikusi aurretik guzti ginen, eta esan genuen, San Juan lentxago atera gote zen, nahi iruditu zait, Zumaiak bandera jetxi aurretik manduela lehenbiziko pala. Baina, bakizu, agindua, zer esan, zer entzun, zer ikusi uretan, eta bueno, epaimaitik esan digute, berriro, irtera izango dela, horari gara ikusten errepikapena. Bueno, epaile legea da balio duena, eta horixe adierazi digute. Fernandezen keinua, bandera azkar jetxi, baina non baitor epaileen artean koordinazioa ez da izan behar bezalako. Honek eragina hirugarren txandarako, izan dezake, atzeratzen dena, nire ustez, Urdaibai eta Hondarribiaren arteko lehia horri begira, kaleak ikusita, atzeratzen den guztia Hondarribiaren mesederako. Menari gara ikusten, Ezan Fernandez bandera txuriarekin, da txuraz gero jetxi egin du. Hor portu ikusten zen, atzerak azetorrela, eta behar bada... Guri irutu zaigu Zumaia bizkor irten dela, baina koordinazio horren eraginez behar bada, etxan izkauna, etorri da, epaileekin hitz egitera, baina... Mikel, ura oraindik nabarmen gora egiten, haizeak ere bai, atzo haizeak alde batera, gaur bezala, itxasaldetik Bilbo aldera nola bitzateko, korronteak beste aldera egiten zuen. Diferentzia da gaur haizea ez dela atzokoa bezain indartsua. Bai, baina ez, Hortxe da diferentzia txiki hori. Baina haizea badabil. Haizea iragarrita genuen 10 kilometrotik orakoa eta... Horain praktikoa berriz. Horain praktikoa eta honek ikiragarri eskolatu guztien du, Horain praktikoa... Baina zubitik aurrea da eta nik uste dut... berehala izango dela estropada eremua behar bezalako baldintzetan, baina kontua da atzerapen txikia badugula. Eta bien bitartean, aipa dezagun, hauentzat, momentuz Portugaleterentzat, playoffeko txartelaren jabe baita, gauzak nola diren, Galiziatik esan genuen, Ares eta San Bertolomeu izango zirela aurkariak, kontua da, Aresek atzo berriro erakutsi zuela, hor badela, gurelan, eta Ares Galiziako ligan, beste indartsu bat ere sartu dela. San Bertolomeu ikusi egin beharko da, San Bertolomeu Enrique Lopezekin, nola moldatzen den playoffean. Eta hor dira, seguru, playoffa zorrotz prestatzen jadanik Ondarroa eta Donostiarra ere bai.
eta oso playoff interesgarria izango dugu. Ligari erremate emateko, Bermeon, eta baita ere gero hemen, El Corte Inglés bandera jokoan denean. Eta oso interesgarria izango da lehia. Hor kontua da, Mikel, Galizia bezala, hemen KAE bat ligan ikusi dugula ze berdintasun egon den, baina orain ia hilabeteko edo 3-4 asteko geldialdia izango dute, eta hori dana kudeatzea, eta bueno, tentsioa ere galdu egiten da, liga bukatu da eta bar. Begira, Ibon, non den Jose Luis Korta? Ez da leku txarra, estropada ikusteko, eta korronteak eta izeak zer egiten duen ikusteko. Hortxe daba, lasai eserita. Badoa praktikoa pixkanaka, orain areta inguruko ondartza. Irtetzen ari da, eta Leicester jarriko dituzte lanean, arraunlariak atzera pentsoa badugu, alde batetik irtera errepikatu behar delako, eta bestetik, estropadereua guztiz garbi ikusi behar dutelako epaimaitik, ontziak lanerako prestatu aurretik. Bueno, dirudi baietz, ontziak deitzeko moduan mintzat badirela, ikusten dira hor, belauntzi batzuk eta estropaderemua zeharkatzen abrako irtera hortan. Bueno, eta bi bitartean Angel Gomezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Portugaleteko prestatzaile eta arraunlaria bera, eta hauxe momentua behar bada protagonista honen hitzak pantailetara ekartzeko. Bueno, la verdad que sí, ¿no? Siendo ya la última regata de nuestra liga, y con una distancia suficiente como para estar un poco tranquilos, pues bueno, afrontamos con ilusión, con menos presión que hasta ahora, y a intentar hacer una buena regata en casa, ¿no? Hasta ahora no hemos tenido un día completo, un día que hayamos salido satisfechos del bote, y esperemos que hoy se lo podamos brindar a la afición, ¿no? Remar en casa, última regata y mantener la plaza de playoff, pues a ver si sale. Angel Gomezen hitzak adierazgarria, demoraldi osoan zehar ez dut amaitu posik estropada borobil bat eginda. Bai, eta presio handiarekin eta denbora luzean. Uztailetik ia borroka hortan sartuta, orain playoffa prestatu behar, bigarren urtez jarraian, gainera, borroka horretan, eta gero testu ingurua ere, iruditzen zait, aintzat hartu behar dela. Zumaian ez bezala, kluba ekonomikoki eta badakigu Portugalete, ze egoeratan dagoen. Zumaia ere horiko da, klubak aurrera jarraituko du, lanean jarraituko dute, Portugaleten panorama oso da bestelakoa. Eta besteak beste, maila galduko balu, iaz bezala, bada esaten duenik, kluba desagertzeko zorian dagoela. Eta beste zorra da euskalako, Portugaletek. Bueno, ea ba gauzak nola doazen, gaurkoz hemen estropada hor da, haien alde nolabait esateko, Zumaiak 30 puntu ditu, Portugaletek 37, eta hori egun bakar bati begira, eta zailkapeneko azken biak tartean direlarik, izugarrizko zuloa da, tarte iaia gaindiezina. Baina, matematikek esaten digute, posibilitatea beti daudela horrelako estropada batean, eta ez dieguk kenduko, ez da itxaropen izpi bat ere Zumaiarri. Ez dute merezi, Zumaia arraun elkarte handi bada, 2006an igo zen gore mailara, eta 10garren, urren urtean 7an 8garren, 2008an berriro 8garren, 2009an 10garren, 2010garrengoan 11garren, 11garrengoan 10, eta azken bi urteak 12 eta 13ak 11garren. Sufritzen, baina indarrez eta kemenez arrobi lana egiten eta maila ematen. Jaitsi, eta 2016garren urtean 12garren tokian ditugu. Eta aurten ere, Mikel, duintasun osoarekin lehiatzen, Hori da. Eta hori etzaie ukatu behar, eta hori azpimarratu egin behar. Bueno, deitu dituzte laguntziak, gogoratu lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik San Pedro. Portugalete da? Bentxe. San Pedro hori ziatzeko pitin bat. Zierbena atzera orain.
San Pedro Copa, La corriente... San Pedro hori atzera egite, juteko baina. Begira hau nola egiten duen. Eskorekin. Hau, solte du. Solte dagoela. Solte du. Bandera blanca. Bandera txuria goian. Erne. Guztiak abantean, begira. Bai! Bai. Hore, ditu zaitu aizera. Begira San Pedro nola atera. Zirbenari tosta pare bat. Bai. De repente, jandizki. Segituna, 2 segundu zirbenari. Barkatu, San Pedro. Ea ba. Orain, laugarren kalea. Segundutxo bat. Zumaiari eta Zierbena irura, Portugalete laura. Argi dago hemen korrontearen eragina. Ez dela nola nahikoa izango, Ibon. Hori da, horregatik gaur, nabarmen laugarren kalea, egoera hauetan, balditza hauetan, hobea da. Joateko, 5. kalera sartu daitezke traineruak, korronte gutxiago eduki, eta Zuntzakoan, korronte alde aprobetxatu. Eta maniobra naturala eginda gaina. Hori da. Ez da hori lehen kalekoen kasua. Gero komentatuko dugu. Bueno, hemen Portugaleteren aurkezpena eta Portugaleteri dagokionez gaur aldaketa bakarra dugu. Estribor espaldan Arkaitzola Sarlanerako eta Gorka Lobato geratu da lehorrean. Eta nobedadeak atzo hor Angel Gomez kontrankean. Asier Astelarra iruzik eta barratzo egitzituen mugimenduak Angel Gomezek. Tartea benetan aipagarria. Zierbena 6ra, Portugalete 7-8. Irtera hori, San Pedro. Eta Zumaia ere, lehen kaletik orain aprobetxatzen egoera. Bueno, Zierbena, hemen da Zierbena, eta Zierbenari dagokionez, gaur ere, albistea txopan da, Marcos Alonso, patroi lanetan, denboraldi osoa, trainiriletan hasita egin du, Arraun elkartean, Imenok ezaguna, eta Cristian Garmaren lehen guzua, familikoa. Beraz horrek esan nahi du Castrokoa, Castro ben ibilitakoa, eta Arraun zena hor barruan duena. Ematen du, patroirik Castrotik ateratzen da. Sei aldaketa. Bai, hankaz gora jarri du, Zunzunegik, Xalkapen estroparen bezperan treniruan, 3 estriborrean, Fernandez Pérez eta Ankekoa Bilar jarri du, eta Baborrean berriz, Josu Elizondo, Mario Hernando, eta Álvaro Gallego lanerak. Eta San Pedron 3 aldaketa, eta sartu direnak ikusita, esan daiteke gaur proba serio bat egiteko asmoa duela Arrostegik, Ibon. Hori da, Lidia Zalek dagoeneko buruz ikasia duten 14koa, Aitor Altza eta Karballe da sartu dira Baborrean, Estribor espaldan Josu Beristain eta lehorrean Ibai González, Alberto Ñurrategi eta Carlos Míguez. Nire iritziz, proba bat, Zelkapen estropadarako, gaur ikeragarria joko dituzte, hau baino entrenamentu oberik ez dalako, osteguneko estropada prestatzeko. Irtera San Pedroren, Zumaia eta Zierbena orain nahiko parekaturik, eta aizetxoa gaur ere, aizetxoa badugula, Ibon. Ez atzokoaren mailakoa, baina bai. Guazen Porturekin! Oso atzean geratu da Portu. Eta korrontearen aurka. Horre ez dauka... Eskapaik ez dauka. Ezin. Erditik joan behar. Nahi izan ezkero pixka bat estribo lurrera jo. Zierbena guztuen diona, baina... San Pedro dagoeneko libratu izango du. Areetako molea baztarrura. Hor da Libia, Ugaitz Mendizabalen agindutara. Gogoratu, bai Zierbenak eta baita San Pedrok ere amaiera izango dutela eta arazoekin gara. Euskal Herrian estropada behar bezala jarraitzeko, tarteka eten txiki batzuk, barkamen askatu behar dizuegu. Hemen dituzu ontziak, ontzien norabideak. Eta San Pedrok, 2 traineru errenta ederra Zumaia eta Zierbenari, eta Portugalete 5 traineruko atzerapenarekin ari da. Ikeragarri galduta, orain Zumaiak izango ditu lanak, gainerako 3 traineruek, Portuk, Zierbenak eta San Pedrok, maniobra naturala eginda, baina Zumaia 0 kaletik joan da, eta orain ziaboga hartzeko, nabarmen bide galtzea egin beharko du. Ea ba. Konfiantzak alanta emango die. 180 metro San Pedro tarrentzat, balizetara hurbiltzen hortxari dira. 5 minututik ora joango dira, haizearen aurka eta korrontearen aurka.
Etorri. Zelako. Errezago etorriko dira, Ibon. Bai, zizu batean etorri. Hemen Zumaiarrak. Unai Osaren agindutara. Gogoratu, patroien zelkapenean 3. dela. Osa. Oraintxe prestatzen. Bi pala patroiak, oraintxe. Ea ba. Oso arriskutsua ziaboga hori, Kat pasa egin behar dute, haizea eta korrontea kontra izango dituztelako. 5-0 bederatzi San Pedrok. Zierbenak 5 eta 17. Portugalete lekutan geratu da. Zumaiak 5 eta 18. Eta Portugalete orain 5 eta 26ko kronoa markatuz. Oraintxe estutu beharko dute ba, Portukoek. Era bat atzean geratu baitira. Bai, baina Zumaiarekin 7 segundu galduta. Askotxo bezala iruditzen zait. Orain alde, Eta orain, goranzko luze honetan, gaur guztiek korronteak ora tirako du, begira. Erdialdera nola datozen guztiak. Baita Zumaia ere. Maniobra ostean, San Pedrok Zierbenari 7, Zumaiari 10. Segundutxo bat galdu dute hor Zumaiarrek. Portuk 2, maniobran 16 ziren eta orain 17-18. Andoni Tirado, Portugalete, egunon. Egunon. Etxeko estropada izanagatik, horrek ez du esan nahi estropadaremua ondo esakutu bai, baina emaitza alde ez, Bai, ezagutu bai, baina alkade zozketak gaur ez digu mesede handirik egin, eta horretan gabiltza. Bateko aldea, ezta? Egun batetik bestera, estropadaremu berean. Bai, gainera era bat aldatu da eguraldia, atzo askoz ere haize gehiago zebilen eta korrontea jeisten ari zen. Borroka ohi bezala Zumaia eta Porturen artean, helburua argia da, aurretik gelditzea eta akaso ja playoffean pentsatzen? Bai, momentu honetan egia esan, badaukagu abantaia txiki hori eta hori baliatu behar dugu. Playoffean pentsatzen bai, baina aurretik eta estropada hau pasatuta beste hitzordu handi horietako badaukagu. Horretan pentsatzen baita ere, ez da? Igual hori besteentzat guretzat baino gehiago, ez du xamar ibili gara eta gure helburu bakarra momentu honetan playoffa da. Ez dugu botako kanporaketa, baina saiatuko gara alik eta txukunen egiten, baina ez da momentu honetan gure helbururik nagusiena. Sorterik onena. Eskerrik asko. Playoffa da, noski, hauen helburua, eta ezan beharrik ez dago, duten entrenatzailearekin eta bere joerarekin hori indarrez prestatuko dutela eta ari guztiak ondo landuta. Gero, ari muturrak asko sortzen dira estropada garaian ere, Ibon, baina... Ondo lotuta eramango dituzte. Iaz ere badakigu ze uztaila eta ze abuztu pasa zituen Portugalete, baina playoffa ikeragarri ondo prestatu zuten, amaitza hona lortu. Nondi datorren Zumaia? Bazen ba jarrilerarekin. Mira esta. Libera ahora. Zumaia bigarren kaletik. Zumaia, Zierbena eta Portu, kale terdian etorriko dira. Eta lehenbiziko kaleak duen zera txarra horrein, denbora osoan, sortziaren formako movimentuan naturala. Metro gehiago egin behar nahi eta nahi. San Pedroren abantaila oso ederra. Baina gaur San Pedrok beste estropadetan ez bezala, lehenbiziko luzean, atera du eta orain badirudi gehiago kostatzen ari zaiola. Hemen Zumaiarrak Garra unean etxugune eta bukatu fondo presari gabeta. Konzentraturik lanean, serio. Egira Carlos Mendizabal veteranoa, Ilegorria. Horrek badaki, bandera handiak irabaztea zer den. Gaur, Portugaleteri irabaziko balio, Zumaiak, beren arteko enfrentamentuetan, buruzburukoetan, 9 Portugaleteren zat, eta 8 Bederatzi eta 8. Puntutan ere, 6 puntu. Ea balutxa datoz. Lan erditara hurbiltzen. Atacar Marifa, Piki! Bat! Mendizabal.
aginduak ematen, Ziaboga prestatzeko. Ikusiko ditugu gaur, hemengo baliza honetan pasatzen ikusiko ditugu. Zumaia orain, Metro gehiago egiten. zuzentzen, hori da. Eta begira portu gainera etorreko zaio, 4 segundora. 9:54 San Pedro. Zierbena pasata, begira. Zumaia. Lekoa Zumaiak. Bai, eta Portugalete hor. Portuz pasata. Begira. 9:54 San Pedro, Zierbenak 9:51, Zumaiak 9:57. Begira Zumaia, Miguel. Portugaletek 10-0-2. Aurrekoak zenbat heldu dion, orain segituen 0 kaleratu. Azterrera etortzeko lehen bailen. Korrontea saiesteko asmota. Hemen ikusi izan dugu inoiz, lehenbiziko kalekoa, 4. joaten ere. Kontrako mugimendu hori ez egiteko. Eta bien bitartean begira, San Pedro. Antxe. Amarrak eta denak azten dut. Matroia makur eginda. Zartea berriro gora. Ziaboga garaian 7, orain 12. Atrás, inclinación de la pala, equipo. Aguanta. Kirola ikustera lehenengo zurbiltzen denak, estropadaren hau ezagutzen ez dut, nola da posible hau da, bai. Hau da, estropadekin lotutako kontu bat, eta Estropada ere honek nire ustez ezaugarri bat nabarmena. Hemen diferentziak ikusi egiten direla. Alegia, hasi aurretik badakigu gutxi gora bera, ze kaleren bestea bainoa eta ze maniobra egiten dira. Nik estropada ere defentsan esaten dut, itxasoan, hainbesteko aldeak badirela, baina ez direla ikusten. Eta gero, beti a posteriori egiten dugula irakurketa, baina itxasoan ere, olatua dagoen tokitik, ez dagoenera zenbat alde dago. Keragarria, Donostia batean, Lekitio batean, nahi den tokian. Angel Etxaniz, Zumaia, egunon. Bai, egunon. Egurra, ez da? Maia ontako azken estropadan momentuz. Bai, hori da, agurra esango dugu ez. Ikusten da maila galduko duela, baina, bueno, ikusten dut guztua galtzeko moduan gehala, ze harpegi eman dugu azkenengo momentura arte, gaur ere burrukatzen nahi geha. Eta, bueno, azkenian indan lan guztiatik premio eskaxa, baina, bueno, ez dago beste ikan, ez. Eta estropada guztietan bezala ikusten ari gara borroka bizian, Portugalete eta Zumaiarekin ez dakit gaur lehendabiziko kale horrek ze baldintza ditun, edo atzoko ari alderatuta oso ezberdinak. Bueno, gaur batekoz bestea, ez, atzo 3 eta 4 txarrenak zian bezala, gaur bat eta bila, bueno, goituta gaude txarretik lanian, eta orduan, bueno, ez dio asko inportik, eta gaina mutila behar ez da zuen bila txarrena, biti jongo baitu gaur. Ja, total. Baina, bueno, batetik behoiei aurri hartzen dion gaur, eta estropa bintzat augusto horrekin bukatzen den, ez? San Migueligako azken estropada bai, baina Zumaia ari da pentsatzen beste estropadaren batean. Bueno, zailkapeneko estropada hor dago, gaur usten lan politu bat ingo baken duke, geure mailakuei behintzat irabazteko aukera hori baldin badakau, bueno, horrekin bukatzeko ez ditzak etxarra izango temporada, ez? Sorterik onena bai gaur, bai zailkatzen estropada horretan, eta bai kae baldigan. Hori da, mundu ez da hemen bukatzen, maila gehiore badaude eta segiko du lania. Eskerrik asko, Angel. Bale, eskerrik asko. Etxaniz jaunaren hausnarketa, bai horixe, Zumaia laneatzeiko duela, ez du inork zalantzan jarriko. Eutxe mutu. Portu gainera etorri zaio. Bai, segundutxo bat esterik ez Zumaiaren alde. Eta San Pedro errenta bikoiztuz orain 7 segundu Zierbenari lan erditan, orain 14. Begira urgain horretan, ze zurrunbilo eta urgainean bertan, ze kolore aldaketa eta ze lehun aldita, hoi, marearen zirimolak eta zurrunbiloak eta horrelakoak izaten dira. Abra oso, bueno, leku bihurria da, guri eta dagokionez, batez ere hor kanpoan. Parean, Portu eta Zumaia. Bazen jarrilera ontzira. Atentos. Escuchadme conmigo. Tenemos mejor calle para volver. Vamos a matarles ahora. ¡Ahí van 2! ¡Ahí van 10! Solo remo, ahí va. 1. Ahí van 2. Ahí va una 100. Ahí va 2 taku. Horren zuten da, tak, bat, hor bakarren bat estrapa hundiarekin dijoa.
Bueno, hor dago, orea, Zumaia eta Porturen artean, baina Mantzebonen mezua garbia izan da. Gure kalea hobeagoa da bueltatzeko. Orain Zumaia gainera metro gehiago egin beharko ditu. Orain iruditzen zait. Bueno, Portugaletek ziabogan aurretik izateko. Bueno, baldintzak dituela. Orain, begira, Zumaia, zero kalea uzten. Zabaldu egin behar ziabog hartzeko. Aurretik nola ebilien, Lehenbiziko ziabogan. Pentsa 8 segundo zituen. Eta orain parean. Bueno, 50 metro, San Pedro bere alaziko da. Maniobra hori lantzen, Orentxe. hor da. 3 palapatroiak, bat, bi, 14 segunduko errentarekin sartu dira. gaur esmatzen ari da maniobratan, San Pedro. 15 eta 15. Ateratzen, bat sartzen, beste ateratzen. Ondo. Claro, aguantatzeko esaten dio, patroiak aurrekalariari, orain portu azalduko Hora delako. salduko delako. Nahiko azkarratera du. Bueno, libre, Zumaia aurretik. Zierbenak 15 eta 28. Zerbait aurrera xeago Zumaiarrak bai. Nahiko dute azken estropa da aurretik bukatu, biek ala biek. Portuk 15 eta 54ko kronoa. Zumaiari 15 eta 55ko markatu diote, baina orain pare-parean dira. Minutu erdiko atzerapenarekin biak, eta Mantzebonek lehen esandakoa. Orain kalea gure hobeagoa da. Orain azken dutzeari begira. Zumaia segituan joan da erdira. Segituan, begira, osak nola dakarren. Aurre hori, enfilazioa nora dakarren, baborrera. Korronte aprobetxatze aldera. Zer den, demoraldi osoan izan ditugu nor baino nor, Zumaia eta Portugalete, eta azken egunean ere bai. Eta aldameneko kaletik gainera. José Luis Herrerías, Zierbena, egunon. Egunon. Bueno, San Pedro hoy parece que vuela aquí en este campo de regateo tan diferente de ayer, ¿no? Bueno, las calles hoy mandan más, también bastante. Hoy la 4 tiene muchísima ventaja, creo, que con el resto de calles. ¿Qué te parece a ti la 3, la que os ha tocado? Bueno, tampoco no es de la peor, pero bueno, aparte que bueno, pues, ya los entrenadores más, ahora sí que ya tienen la cabeza más en el jueves que en la liga y es lo que toca. Ahora te preguntaré sobre el jueves, pero ¿cómo se afronta ya esta última jornada? Bueno, pues con tranquilidad, creo que a ver si conservamos el 9º puesto y bueno, y ya una liga más que hemos hecho. Y sin descanso a preparar esta clasificatoria a la que todos miráis y además en la que todos queréis hacer algo grande para poder estar en esta edición de la Concha. Sí, a ver si conseguimos entrar. Llevamos ya muchos años sin entrar y a ver si este año es el nuestro y conseguimos entrar en la Concha. Mucha suerte. José Luis Herrerías jaunaren adierazpenak eta ikaragarria, hor atzekaldean Portu eta Zumaiaren arteko norgehiago gaibon. Bai, epailea berriro ere sartu da, eta esan behar dut, atzo epaileen lana hemen askotan, eta hemendik kanpo egurra ematen diegu, Miguel, atzo zoriontzeko moduko jarduna izan zen nire ustez epaileena, aurre hartu eta tartean sartu zirelako, eta orain lehenbiziko txandan ere, nire ustez egiten ari den guztia, egoki eta batez ere aurre hartuz, azkarrari da egiten. Laguntzen, nola baite, aldez aurretik etor daitekeen arazo hori, saieste. Bandera urdina. Urdina, Bandera urdina. Urrengoan zigorra da, Zumaiarentzat. Eta orain osak begira zuzendu egin. Noski, zer Nabarmen, egingo du, nabarmen, Hor trenio erdioa galtzeko ez da eserre behar. Pizka zuzendu eta... Txuriarekin, aizu, zoaz baborrera, zoaz estriborrera, urdinarekin, erne, urrengoan zigorra izango duzu. Nola zuzendu, Beharko. Bueno, joaldi azkeneko txampa, Zierben eta Zumaiaren arteko. Ederra doa, polita doa, polita. Apala izatea gauza bada, baina lehiakorra ez izatea beste bat. Hori da. Eta hauek biak ari dira, haien mugekin, baina lehiakor azken estropadaren azken luzean ere bai. Jose Manuel Oiarbide harin bada ere, hartuko dugu, egunon. Egunon. Bueno, estropada ederra gaurko alibiena, Ba, oso estropada polita iten egia, hasieratik arronketa hona hartu dugu, eta kaliak esaten dute ona txarra zen dian, bueno, oso guztua behitza,
estropadon egiten. Hoi nahi genunen eta egiten egia. Nola iristen da Libia, Kontxarako sailkatze estropada horretara? Bueno, ondo gaude, baina hor gauzako ondo inbierko dira, porque bakizu, Kontxan zer dan, fallo txiki bat, kanpoan gehitzezea. Sorte hon! Eskarrik asko! Hemen da Libia. Lehenbiziko kaletik sartuko. Lehenbiziko eta bigarrenaren artean. Bai, 19 eta 45. Hor dator orain Zierbena. Atzetik ze burruka latza. Begira nondik ari diren sartzen, Kanala horti doa. Kanala horti doa. 20-0-0. Orain. Romik ez orainik. Zumaia Portu. Romik ez. Bideo finisha prestatu. Zumaiak ematen du. Zumaiak aurre hartu dio Porturi eta besoa altxatzen ari dira arraunlari batzuk. Ikusgarria. Amaiera hau. Ze burruka polita. Sorionak biei. Eta gure bultzada, gure animoa Zumaiarrei. Maila galdu egin dute matematikoki bai orain, baina lehiakor mantendu dira, eta azken txampan gainera Porturen aurretik zartu dira. Portugalete, 3. helburua hori zen, baina azkenean Zumaia uste dugu, bideo finisharen datoak errepasatu beharko dira, baina begiz gu geuk eta kamera bidez nahiko ondo ikusi dugu. Zumaia gaur 3. sartu dela eta Portugalete 4. Eta Jaun Andreok, azkenik, 18.000 Zumaiaren alde, momentuz, bideo finisha landu gabe, hori da hartu duten. 19:45, San Pedroko 20-0-0, Zierbenak, Zumaiak 20-15-70, Portugaletek 20-15 eta 88. Portuk 11. tokian bukatuko du eta playoffa jokatuko du, Zumaiak 12. amaitu du eta matematikoki gaur bertan maila galdu egin dute. Jaun Andreok, tarte bat iragarkientzat eta berehala 2. txandan, lehen kaletik Tiran, 2. Astillero, 3. Kabo eta 4. Orillo. Agurterdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Portugaleteko 35. bandera dugu jokoan, 17. jardunaldia aurtengo San Miguel Ligan, San Miguel Ligaren 14. edizioa da, hori ere... Ari da, bidea egiten, Bidea, bai. 2002an hasi ezkeroztik. Bueno, Jaun Andreok, hemen zailkapenari begira, gogoratu, lehian izango diren ontzien artean, Orillok 115 puntu ditula, 5. tokian da, Goitik San Juan 4. 122rekin, eta 6. Tiran 108rekin. Eta Astillero Koska, 7. 87rekin da, Kabok 80. Hala ere, hauek, Kabok bermatuta du, matematikoki ere bai, 8. postu hori, eta beraz ligako azken 2 estropadetan izango dira, ez ordea Zierbena eta San Pedro, hau entzat gaur bukatu da, gaurko lehen txandarekin, demoraldi honetan ligan egindako jarduna. Bueno, ea lehen kaletik arituko da Tiran, 2. Astillero, 3. Kabo eta 4. Orillo. Orioren helburua txanda irabazi eta San Juan, 4. 7 puntura du. Bueno, zaila dirudi, Bermeonan egoteko. Vale. Ea irtera egokia, ona. Eta hemen dira lanea. Astillero, Kabo eta Orio, areetako bazterraren bila, nabarmen. Iran 0 kalera gehiegi sartu gabe. Aldaketa ipagarriak gaur, besteak beste Tiranen, Jose Fernández patroi gaztea, arrobiko mutilak okatu du txopan Jose Agent Kambadosek, atxeden eman dio David Álvarez titularari, eta beste 6 gizon ere aldatu dit. Bai, aurreko aldatu du bat Jesus Hermelo, estriborrean Kevin González, Breixo Dokamo eta Tomas Casas, dira estribor ia berria egin du, gaur Kambados entrenatzaileak, eta baborrean 5. postan Raúl Couso, eta Pablo Gartzia sartu ditu, eta bueno, Tiraneko ordezkari egita esan digutenez, azkeneko aste hauetan, keragarrezko entrenamentuak egin omen dituzte, osteguneko sailkatze estropadari begira, eta ea. Orillo egan egiten ari da. 5 segundu Tiran eta Kabori, Astillero hori ere bai,
Hemen Astillero, eta esan dezagun Astillerok gaur kastan edo duela patroi lanetan, eta beste lau gizon ere aldatu dituela Dani Perez. Tiranen bezala aurrekalari aldaketa Raúl García gaur lanean da, bosgarren tosta estriborrean Efren Sánchez, eta hemen iruditan ikusten dugun, estriborrankekoa Oscar Martínez gaur lanerako, beste laugarren aldaketa, espalda baurrean Senti ez da gaur. Eta hemen Cabo da Cruz, Gabon ere, bost aldaketa, eta antza txikiren bat ere bai, hortaz aparte. Tosta bost mutilek bakarrik errepikadatzen dute, estriborrean Triñanes, Mario Brion, Ismael Romero, eta Luis Manuel González freskotik sartu dira, eta baborrean berriz, Sergio Enrique Rodríguez, baina tosta aldaketa ikeragarria, gaur Gustavo Vázquezek egin dira. Begira, Orioren Uberaren bila jonda. Da, Oriok bi traineru, errenta ederra. Hor da, Olazkoagaren taldea, Jose Anaizperro, besteak beste barruan da, gaur entrenatzailea. Bost aldaketa hori jo. Bost aldaketa egin ditu, azkeneko estropadetan ez bezala, gaur estriborrean, Xabier Arregi, Arratola, eta Odei Arrizabalaga, maztatozan dira, Iñaki Elortza pasatu ankera, eta baborrean berriz, Martxel Aldai gaztea, baborrankean, Jose Anaizperro bera, eta Manuel Lasarte dira lanerako. Eta begira, orain Cabo Orioren Uberan sartu, eta egoki joango da. Orioren olatua aprobetxatuz. Atzera joango balitz, atzera, hobeto jendik. 6 metro, hor ditugu lanean eta une aproposa lankideok Dani Perezen hitzak pantailetara ekartzeko. Astilleroko prestatzailea dugu bera. A ver, bien, el equipo está bien, tranquilo, a pesar del resultado de ayer. Pues sabíamos que con las condiciones que se dieron ayer pues era muy complicado remar en 3 y 4, o sea que tampoco es una referencia el resultado de ayer. Y hoy un poco lo mismo, ¿no? Lo que pasa es que parece que si se mantiene un poquito el viento, pues va a ser la marea la que marque las condiciones y no como ayer, que entre el viento y la marea estaba muy claro que las calles de fuera estaban perjudicadas, ¿no? Entonces hoy pues esperar un poquito el sorteo de calles y luego hacer nuestra regata, internamente salir contentos con los deberes hechos y luego pues el campo que te ponga en tu lugar. Estropada eremuak, gaur ez dizkio baldintzarik onenak ekarri. Bueno, eta iruditzen zait Hondarbiarrek buruko pixkat izango dutela. Ikusita zer ari den gertatzen, orain artean, bigarren kaletik Portu, bigarren kaletik Astillero, kezka puntu bat bai. Bi taktika daude nola baitzateko, bigarren kaleak. Edo erabat estriborrera joan, hirugarren kalea aldera eta laugarren gora eta arerio ikusten dutena. Edo, lehenbizi gora. Bueno, Sara Gandarako ditu, albiste berriak KE Ligako playoffari dagokionez. Bai, gaur bigarren jardunaldia jokatu da Plentzian, Arkotek irabazi du, Santurtzik bigarren egin du, San Pedro hirugarrena izan da, eta Ebaika laugarrena. Eta atzoko lehendabiziko jardunaldiko emaitzak kontuan hartuta, Santurtzik irabazi zuen atzo, Arkotek bigarren egin zuen, Arkote eta Santurtzi ditugu playoffetako garaiak, eta beraz, hortxe, KE bat ligan arituko. Utzi hor. Galiziarrek lortzen badituzte playoffeko bi txartelak, hoiek ez dutelako saririk izango. Orain ondo kokatuta daude, bai. Baina, playoff handiaren zain. Gaurkoa playoff apala txikia izan da. Gero, arrastra efektua sortuko litzake sartu ezkero. Playoffean orain dakiguna da, Zumaiak bera ingo duela, baina litekena da Portuk egitea, eta beste bi Euskaldunek ez lortzea egoera, Ondarruk eta Donostiak. Hor kaltea handia gero, horren eraginez. Bueno, hori jo, 4:49. Kabo, 5-0-5. Eta ziago gaunegia ez Kabo. San Pedro 5-0-9 egin du, eta aurrek egindako denbora hori, Astillerorena baino hobeago, Astillerok 5-10, eta Tiranek 5-15. Maniobra ostean Orio Kabori 6, Astillero 11-ra, Tiran 16-ra. Ea zer ikusten du orain. Aiziaren alde eta korrontaren alde orain, Laura. Bueno, Orio aste honetan kale egin da, porte pixkat izan du, baina Zarauzko estropadarekin alderatuta iruditzen zait, nabarmen beste Orio bat ikusten ari garela. Irteratik aurrea,
Eta kaleak eta alde izan, txandak dominatuz. Azken bi asteburutan. Bi asteburutan. Lau estropada dira jarraian beste maila batean. Zarautzen, ondoago zuten, eta arrezkero gauzak eta mugitu eta bat. Eta gaur aldaketekin ere, beste horio bat ikusten ari gara. Goikoak urruti daude. Goikoak, Ularribia eta Ordei behi. Baina kontxatarian, honek konfiantza emango dira, abantzari gabe. Ea Kabo gaur, hirugarren kale horretatik. Oso irregular ikusi dugu, astero aipatzen dugu hau, ia estropada aro, baina alaxe da. Astillero ere bai, gora bera hundiegiekin. Eta baita tiran ere. Baita tiran ere. Tiranek guztalia bukaeran, bazirudien, gorakoa egina zuela eta abuztua ziren estorba politak egin zuen, baina arrezkero, bere irregularrean, Beste partaide hau zertan ari da. Ikez ikuste hutsak haze kaltea egiten duna, ikuste hutsak, Zote du inor geratuko. Bueno, eskerrak orain etorri, erditik etorriko direla. Gero hori okara sartu nahiko du. Zezara raio egiten duen, ontzi horre. Orio Kabori bederatzi. Astillero amabira, tiran 21 batera eta... Hola datozen, Bai. Hor Kabo, Astillero sar daiteke Kaborekin borrokan. Berriro ere. Bigarren kaletik. Kanala eta batez ere, hemendik eta helmugako marrara, hor joaten da. Lehenbiziko kalean, lehenbiziko txanda markatu fikatzen bagara, guztiak sartu dira lehenbiziko eta bigarren kaleen artean. Hortxe dago kanala. Eta orain, denak datoz horren bete. Suso Núñez daukat hemen aldamenean, gos días Suso. Hola, buenos días. Que me comentabas que la calle, nada, muy mala, ¿no? Es lo que tiene este campo. Ayer eran buenas la 1 y la 2, hoy son buenas la 4 y la 3, más bien en este orden. Y es lo que hay, la suerte es la que por desgracia va a decidir quién va a ser el campeón de liga. Pues en un campo de regateo con condiciones muy diferentes a las de ayer. Hoy también está siendo en esta segunda tanda Orio el que marca el ritmo. No sé si ya tenéis la cabeza en otro lugar. Ahora mismo la cabeza la tenemos aquí, ¿no? Estamos intentando hacer una regata lo más digna posible. Hemos hecho bastantes cambios para que reme todo el mundo este fin de semana. Y bueno, también nos tenemos que pelear eso con la calle y después ya a partir de mañana ya veremos dónde ponemos la cabeza, ¿no? El jueves claro que es un objetivo para todos, pero ahora nosotros tenemos que ir poquito a poco porque también tenemos remeros en Galicia que no han podido venir y que contamos con ellos para el jueves. Suerte. Venga, pues gracias. Suso Núñezen azalpenak, gaur kaialdean, buelta bat ematera joan beti bezala zer ikusiko eta Bermeoko arraunlari handi bat, Nando Rúa, Nuestra Señora de los Remedioseko elastiko batekin, eta esanaz hemen baditut lagunak eta ermelokin eta argazki ateratzera nator, zer den, Zer den. Eta zer esan nahi duen horrek? Seguro asko demoraldi amaieran agur esango diola. Tarribili, beste argazki poli bat nik ere ikusi du, Mikel Orbanen eta Jon Salzamendi izketan oso ona. Denbora luze batez eta biak gero zaletu etorri argazkia eskatu die eta biak, gaina denbora luze ondia eta niri posa eman biak aurrela ikustea gara. Atzo, kirol lehiaren tentsioarekin gora beratxoa izan zuten eta gaur gauzak argitu eta gauzak bere onera. Irifarre batekin gauzak bere bidera. Bere bidetik hori jo doa, jaun Andreo. Hori jo, 9 eta 37. Kabori maniobran 9, orain 11. Zenbat metro gehiago egin behar dituen? Astillero hori 12 eta orain 16. Bai, nioen barkatu Miguel. Zenbat metro gehiago bigarren kaleak hirugarrearekin alderatuta leku berera joaten. Hori da, diferentzia. Eta hor dago, lehen sartu den ontzitxoa. Hori pasako du irakoitzeko, aldamenetik. Eta deskuidatzen bada bakarra matei zerbait esan ere bai? Bira horren bat. Bai. Ya pasará la hora de la zoya, ¿qué? ¿Ves? Es que ikeragarrizkoan paso egiten baitu. Arraunen ibili ikeragarrizkoa egiten du. Hor pixkat mugitzeak eta... Ai, ene.
Kabo ere, begira, ia bosgarren gotik. Lanean gogorari dira denak. Kaboa 12-13, eta Tirano 32 segundoko atzerapenarekin. Eta Astillerok 20ko atzerapenarekin, hemen daukat Sara Cobo. Egunon, buenos días. Buenos días. Bueno, estamos viendo una tanda un poco diferente, ¿no? Sí, la verdad que hoy sale de la norma, ¿no? De estar ahí los cuatro pegándonos. Orio ha dado un golpe a la mesa y ya lleva 2 fines de semana marcando cabeza de regata. Y nosotros, pues bueno, vamos ahí terceros. Y la verdad que bueno, sí que sabemos que este campo es lo que es y hay que luchar y seguir remando a ver en qué acaba la cosa. Esa calle 2, por lo que también ha abogado Portugalete en la primera tanda, marcando el peor tiempo. No sé qué opinión te merece. Bueno, la verdad que todos conocemos el campo de Portugalete y sabiendo las calles, pues bueno, es un sorteo y es una lotería. Bueno, segundo, calle 2, bueno, no es la mejor, o eso dicen, pero intentaremos hacerla buena. Con respecto a la clasificatoria del jueves, el objetivo será entrar, por supuesto, pero el año pasado os quedasteis ahí a un puesto, no sé cómo lo ves. Bueno, pues la verdad que el jueves es el gran día, ¿no? La regata que todos esperan, ellos iban esperándola toda la temporada y bueno, pues sí, es lo que tú dices, el año pasado fueron 22 centésimas por los que nos quedamos fuera y esperamos que este año estemos otros dentro y otros se queden fuera por 22 centésimas. Suena mal, pero para mí mejor. Suerte. Gracias. Ostegunean izango da hori. Lauterditatik aurrera saio berezia Euskal Telebistaren lehen katean. Osterditan eskak hasiko dira lanean da, zeiretan gizonezkoak. Oita malau palaterdian hori. Ze urruti tiran. Justu orain hobetu du Zumaia eta Porturen denbora, baina lan erditan azkena zen, Eta begira, epailea nola pasa eta ontziari esan dian. Aldeintzak hemendik azkar asko, eta oantxe irten da, estropada demutik, oantxe irten da. Honekin bukatzeko, hor ertzaina egarriko honetik. Eta kera garrizko izuna berriro egiteko gogoa kentzeko moduko horrelako bazartu? Errepidean ez, uretan ere bai. Uretan. Alaxe, ikasi dugu besteok ere? Ikasi aldeu. Egun euro eder batzu batuta, bai? Ikasten egia. Ikasten egia, pixonaka. ¡Todos! ¡Todos! Amairu, hori jo kabori. ¡Sigue! Goazen Galiziarekin! ¡Sigue! Equipo, temos 300 metros. Hai que meter 2 máis a San Pedro e Astillero. En esta dúas. Unha! Sergio, dúas ahora, va! Entra! San Pedro erreferentzi bezala hartuta, jakina, San Pedro lan herritan horioren atzetik bigarrena izan da. Orain Cabo San Pedro baino lau bizkorrago doa. ¡Para, Diego! Beste referentzia, kale berdinetik, Orio eta San Pedro, Oriok 18. San Pedro hori gaur, koska. Bai, San Pedro ontzirik titularren txonarekin aterata. Irako zazpitik, alai, gaur ere. Laugarren kaleak dagoeneko zurrukaren moldea. Ura libratzean, hor korrontea eta betx hor bukatu egiten da, Ea ba. Iru pala egingo ditu orain patroia. Enfilatuz. Bado. Bat. Bi. Birekin. Birekin aurre. San Pedro, 15 eta 15 eta 15etik era hori jo. 14 eta 57. Libratu dut. 14 eta 57. Hor da. ¡Sácale, saca! ¡Vámonos! Orain Kabok. ¡Una! 13 gehiago. 15 eta 10 San Pedroren aurretik baita. Astillero, 20 segunduko atzerapenarekin San Pedro baino 3 gehiago. 15 eta 18. Tiran sartzen orain. Tiran oso urruti ere tiran, Oso. Gaurko testa, ez da ez. Oso probetxugarria izango. Bueno, danak lanean, mutil batzu falta, patroi gazteari aukera. Bueno, ikasi gimer da, Ibon. Hemen geratuko dira gaur, atzo Susuak esan da bezala ostegun arte, zerkapen estropada prestatzen. Ea bazken luzean, hori jok 15 Kabori.
Ziabogan 13 ziren. 16 al segundo. Gaur baino egitik gora, Ahí nomás! Atzo 20-0 hogei minutuik jetxi nahiko dute. Bueno, posta hor. Bakarren bat marruzka. Dani Vázquez, daukat hemen aldamenean. Cabo, buenos días, egunon. Hola, buenos días. Bueno, veo que estás dando referencias y tu preocupación ahora es la diferencia con Astillero. Sí, bueno, es el inmediato a nosotros en la liga y bueno, vemos que de momento vamos delante. Bueno, a acabar ahora y dedicarnos esta semana que nos quedaremos aquí a preparar la clasificatoria de la Concha. Fin de semana en Ría, tú acabas de comentar la Concha, ¿cómo os vais a preparar? Bueno, se van a quedar aquí los chicos a entrenar, entrenarán en Castro y en Donosti y bueno, a ver, acostumbrarse un poquito a eso, lo que dices tú, cambiar de la Ría para mar abierto, a ver cómo sale la cosa. Recta final de la temporada, ¿qué balance hacéis? Positivo, evidentemente una vez que te quedas ahí en la liga, ves que tienes la plaza asegurada para el año que viene, pues objetivo cumplido, todo lo que venga pues bienvenido, ¿no? Pero el objetivo era mantenerse en la liga para el año. Pues suerte en la clasificatoria, gracias. Gracias, hasta luego. Cabo ba. Maniobran 13 segunduko tartea zuen hori jo, gorain bi gehiago. Ederki ikusi daiteke, kanalan on dagoen, on dagoen, ederki adierazten digute. Ordaindu gabeko autopista, Ibon. Hori da, 38 paladan hori jo. Dagoeneko ezken txampan, ritmoa sarrituz. Bi minutuko lana. Hankekoa elortza, bukatzeko eskatuz, hankekoek askotan eskatzen dute. Aurrekoak eta joera beti pixka bat presakatzen guzatzen dute, buka eta buka. Bikote hau ere, elortza eta Martxel Aldai. Bai? Aldaik, hirugarrena edo laugarrena izango du, Eman dio, eman dio bere tokia Aizerro. Último minuto, 17 acabó. ¡Arriba! Etxe bestera hor, Adi Arrizabalaga, eskorretako mutilea. Gehiago nahi du Irakoitz Etxeberria. Bai, gorain eskatu egin behar Zabaltzea da helburua. Jokeia zaldiari bezala orain, eskatuta. Zu beste dato bat, Tiran, Zumaia eta Porturen denboratan. Iñaki Arostegi Orio, egunon? Bai, egunon. Bueno, beste bin ere estropadan agintzen, txandan agintzen. Bai, oso gusto, aia laugarren estropada jarraia, bigarrengo txanda irabazten, eta ia esan, hori, demoraldiko momenturi gonenean. Sailkapeneko laugarren toki horren bila, ez da? Bai, behintzat sailkapenari begira gaino gehiago, estropada honak egiteko asmoarekin, onak gadatzen naiz eskigu, azkeneko estropadak, eta, sailkapenean, gero ikusiko da, beste txandan zer gertatzen da, baina lehenik eta behin gure lana ondo egitea. Eta sailkatze estropadan? Bai, ostegunen dator, pixka bat deno gaude, horrei begira, gaur bertan gu, bost aldaketa egin ditugu, jendea fresko mantentzeko aldea, bintzat osteguna, sailkatzen bagia igandea ere berala dator, eta, 13 kote bat beharrean, bintzat 13, 14, 15 garronari denak hor erne egoteko, kontxari begira. Sorte hon eta zorionak. Venga, eskerrik asko. Hori jo, ederki irabazi du berea, 19 eta 27, Kabok San Pedroren denbora hobetu du, 19 eta 43 momentuz, 16 segunduko tartea, Orio Kabori, Astillero San Pedroren atzetik zelkapenean, 19 eta 40, denbora, hori horrena. 22 hartu dizkio, Orio Astillero hori. Eta hemen oso apal gaurko honetan Tiran. 48ko atzerapena eta azkena 300 Portugalete baino motelago. Azkena Tiran. Ez da Donostiako lehiara joateko modurik onena hau, Ibon? Ez, eta aintzat hartzekoa esan dut baino, 19-27 gaurko baldintzekin eta denbora honetik edo honetik gorakoa iruditzen zen. Bai, ona. Kalea ere ona eta bar, baina, ia marea erdian, aizean kontra eta bar.
Oso ondo, iragarkietaragoaz Jaun Andreok. Orioren erreferentzia da hemen balekoa, lehiari begira, banderari begira. 19 eta 27. Iragarkien ostean ohorezko txanda, liga jokoan da Jaun Andreok hor. Lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik San Juan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Jaun Andreok, lehenik eta bengoz bideo finixak ekarri digu aldaketa. Tiran, Zumaia eta Porturen aurretik, euneneko entantza. Eta hori joren erreferentzia da hemen balekoa. 19, 27, 68. Hor da, hori joren kronoa, bigarren txanda, goiti bera menpean izan eta gero. Eta ea orain, haizearen evoluzioa, 12,9ko batazbestekoa lehenengo txandan, bigarrengoan 11,4. Eta ea ba orain, horrezko txanda dugu, Jaun Andreok. Portugaleteko 35. bandera jokoan, hori baino gehiago, liga, koroa zeinek eramango, hori da hemen jokoan duguna. Eta ea gaur gertatzen den. Lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik San Juan. Ura gora oraindik, Bai. Inguruan badira hemen, adaska batzuk eta plastiko koskorro batzuk, eta urak indar gutxiagorekin, baina gora egiten du. Beste ordu tala orden bat falta da, eta gutxienez beste ordu erdi batean edo tirako du, Ibon. Bueno, ea ba, ikusmina ikaragarria gogoratu zelkapenean Hondarribia dela lidera 180 puntu, 180 puntu baita ere Urdaibai, 9 garaipen Hondarribiak, 6 Urdaibai. Vamos a mantener los 3 de pro abogando. Quieto estribor, babor. Zurina Gadori. Boga babo. Hor non bai dira ba. Quietos. Bandera txuria gora. San Juanek ere zeresan handia, txanda honetan, norabidekin eta. Bai! Balekoa garbia. Hor dira ba. San Juan eta Kaiku. Segundutxo bat lortuta. San Juan orain branka aurretik duela. Eta ea erditik orain. Hondarribia eta Estriborrera. Urdaibai. Estriborrera. Urdaibai bezala. Bai. Aruntza doa Hondarribia. Hondarribia San Juanekin 3 segundo galduta. Hondarribiak luze honetan da 3. eutsi behar dio. Gero okerragoa espaitu. Zenbat metro gehiago, bakarren batzuk bai. Bueno, guazen aurkezpenekin. Kaikuri dagokionez, aldaketa iragarri du lehenengoz, patroi aldaketa kortak, baina azkenean Zurinaga da, eta gizon bat kanpoan titular bat. Hori da, Leandro Salbaño, horre hanketik, eta bigarren tozan, bosgarren tozan baratez ere ikusten dugu. Garle horrean geratu da, Angel Mari ekarri du, Rodríguez bosgarren tozara, eta Zumbeltz Perez gaztea, espalda lanen. San Juanek Urdaibeiri 2, Kaikuri 3, Hondarribia hortze da, 3-4. Atzo baino eize gutxiagorekin, Printzipioz hori Hondarribiarentzat da hobea. Eta Hondarribia aipatu duzu, eta guazen aztertzera, zer erabaki duen gaur entrenatzaileak, eta hotzen erdi bat aldaketa. 6 aldaketa, freskotasuna irabazi du Guadalupekoa. Gaur lanean dira, Gontzalo Carrion aurrean eta Estriborrean, Ugutz Bilbao, Inigo Bertiz eta Jon Lizarralde. 3., 4. da 5. tozan. Baborrean berriz, aldaketak aurrean, Galder Espanda espaldan eta Ekaitz Aznar 5. tozan. Urdaibai da San Juan gain gainean, elkarren gainean. Mugaraino joan da, Bermeotarrak Mugaraino. Eta Urdaibai eta Hondarribiren artean 2 segundo, Kaiku atzean geratzen ari da, Kaiku 6ko atzerapenarekin. Hemen Bermeotarrak eta Bermeotarrei dagokienez 3 aldaketa gaur saltzamendik Ibon. 3 Baborrean, Javi Polo sartu da Maztatoztan, 3. Ibon Bazterretxea eta Iñaki Goikoetxea berriz, espaldan horretarako egindako mugimenduak, Oje da aurrera, eta Zuleika lehorrean geratzen da, eta gaur Baborrankean Fernando du. Orain laste libratuko dute Bazterra. Eta hemen San Juan darrak, oli den gaur patroi lanetan, hori da Joseba Fernandezek erabakitako eta beste 5 gizon ere aldatu ditu. Ibai Ziztiaga, gaur sartu da Lehorrean zen, eta Estriborrean, Arkaitz Goñi, 4. tozan eta Jon Carrillo sartu dira. Baborrean berriz, 2 ertzetan, Jon Torres espaldan, eta hor, hanketik ikusten dugu, Inigo Hartzali.
Dagoeneko guztiak baldintza antzeko samarretan, Eta orain arteko kronorik onena Oriorena. Orio San Juan Urdaibai, begira hor goiko referentzia. Meretzi eta hogeita zazpi, atzok ere izan genuen. Banderako zera hori, gaur oso neri ditzen zen. Oazen bazaltzamen diren azalpenekin. Hauxe esan du estropada hasi aurretik. Bueno, gaurko egoera guretzako aurrena, atzoko garaipenaren aposa barneratuta daukago hendikan, baina jakin bakigu hankak lurren mantendu beritugula eta berriz halako lan berdina inberko deula aukerak eukitzeko berriz ere Hondarribian aurretik estropa bukatzeko. Eta gertatzen dena da, guretzako ligaren burruka horretan sailkapen orokorrei dagokionez alegia, momentuz ez du lortu sekula aurrenak izatea. Lehengo azten aukeratxo bat eduki genuen, ez genuen aprobetxatu. Gaur bigarren aukera bat da, baina argi daukaguna da guk ez daukagula margenik fallok edukitzeko, eta orduan garrantzia handia emate jo Hondarribian aurretikan gehatzia, bai gaur ere. Hondarribiaren aurrean bukatu eguna eta lidertza hartu. Bai. Hor dago aukera. Bueno, momentuz albizea bada. Urdaibaik, Hondarribiari, hemen aldeago golutxo honetan, 2 segundo. Alegia Hondarribiak eutxe egin diola. Bai. Atzo baino haize gutxiago, eta aurten ikusi dugunaren arabera, estropada azkarretan, Hondarribiak, orduan garaipen gehiago lortu. Egun haizetxuetan, eta bar, Urdaibairen alde bezala ematen du. Petralakin, haize indartsuagoarekin, orduan koska gehiago. Hala ematen du. Hondarribiarrentzat. Eta ea ziaboa, Pisa largo, Estibos! Estropadaren buruan bermeotarrak, baina tarteak oso txikiak dira, San Juan, Hondarribi, Niru bat. Ea ba. Ea ziaboak, atzo aparta egin zuen. Hondarribiak. Oriok 4 eta 59 markatu. 4 eta 58 Urdaibaik, San Juan, Hondarribi. Bueno, ea ba horre. Hor da kaiku. Trainero hor diren bat, Ama bira. Maniobra ostean GPS-ak 2 ematen dizkigu. Bai, 2 Urdaibiren alde, Hondarribi eta San Juan. Bira, kaiku 13. Hondarribiak paustaren bat behar bada, jandiola. Horain erditik bia. Hondarribia Orioren denbora markatzen ari da. Beraz, San Juan ere bai. Eta Urdaibai 2 segundo bizkorrago. Más atrás, campeón. Gorka Aranberri. Mutilak goxo animatu. Bermeotarre badakite, gero hirugarren luzean ere. Baldintza hobeak izango dituzela eta horrek konfiantza emango du, Hemen errepikabena, kaikuren maniobra. Mira, pala egundi pasatzen diren, Jose Luis Bera. Segundu batera Hondarribia, Hortxe dira. Segundu batera Hondarribia. Nik etortzeko. Gaur ere lehia handi ikusi behar dugu. Harri pilioak eta grabatzen. Alde gehiagi ez da izango, etortzeko, bigarrena. Bat hobea baldin bada, bigarrena. Kanala... Ikusi besterik ez dago, aurreko nitxaldetan nondi zartu diren danak, etortzerako. Denbora asko galduta Kaiku, Pedro Maria Bando egunon. Egunon. Zer gertatzen ari zaio Kaikuri hainbeste denbora galtzen joateko? Bueno, lehenengo kaletik eta laugarren kaletik ezin da gaur argi dau ezin dela konpetitu. Bueno, holan suertatu da kaleak eta gu onartzen du nola gertatuan. Pentsatzen dut oin txanda honetan gauza gitxi daukago irabazteko, baina, beste txandako denporak hartu eta horre lehian horregongo da. Nik ez dakit aurten sorterik izaten ari zareten sosketekin. Bai, egida, atzo honena zen laugarrena, barkatu lehenengoa eta gu bestaldean, txarrena izan izen, berez. Gaur tokatiako hemen eta gaur honena bestaldean, hola da. Agian kafe, ez dakit, ez dugu ataratzen jakin, jentia pentsatzen du delegatu ataratzen dugula, baina, delegatu ez dugu ataratzen kalea, baina hola da. Azken 3. estropada dugu, liga honi dagokionez, orain hau pasata erronka beste haundi bat da, ez da? Bai, hor gabiz jente atzen batzugi moten, egida datorren usteguna da importantena, gaur aldaketa bat egin dugu, beste postu bat, eta hortxe zaiatzen
egunerako jente aliketa honena, sasoian berrien eliminatoria ailegatzeko. Sorterik onena. Bale. Urdaibai eta Hondarribia leian eta San Juan ere estropada egiten ibon. Bai. Oso ondo kalea hobe izango du, baina bi hoien erritmoa eustea, eta hauntzaren gaurdiko eskula, Bai, luze honetan hor... Kontuarekin jai dago. Hondarribia segundu batera. Estropada dugu. Beste behingo, ze denboraldia ikusten ari garen. Minutu batean, ziagoan izango dira, Bi segundu. Orain ez dakit, Hondarribiak berak, ezote duen mani, horrekin beharko. Pixka bat ezote duen, hirugarren gora bezala ezote duen Juan. Pixka bat bai. Eta begi kolpezari naiz, baina iruditzen zait orain. Guk oso ondo ikusten dugu, estropa eremuaren zati hau. Segundo pare bat, Bermeotarrek eta... Orain kontua da, Urdaibaik izango aldu nahiko abantaila laugarren kalera sartzeko. Hori beste gakoetako bat, Momentuz 6 segundo. Bai, aukera izango iruditzen zait. Ea Urdaibaik Hondarribiri 2, San Juani 8, Kaikuri 16. Ea ziaboga. Lan erditan, ziabogaren ataria. Hori jok 9 eta 37, Bermeotarrek 9 eta 11. Antzeko ziaboga biek, Bederatzi eta 33. Bai, eta Bermeok barkatu Miguel, Bermeok libre orain, laugarren kalera joaten. Haren bila da. Argi, hor erabaki daiteketa, Bai, baina... Bai, oan zuluaren bila nabarmen. Hondarribire... Aruntza. Benezumal metro gehiago. Bai, baina hor... Bai, usten diona. Kudeatu egin behar du. Bai. Bueno, lan erditan. Urdaibaik 9 eta 11, Hondarribik 9 eta 13, Oriok 9 eta 17, San Juanek 9 eta 40. Erne, momentu hau kritikoa da. Momentu hau kritikoa da. Ea zer gertatzen den ora. 6 segundora. Hau du Urdaibaikunea, Orain babes harrapatu du, Hondarribiak oraindik ez, eta metro gehiago egin behar leku bera joateko Hondarribiak. Minutu batean bitren irui. Hori jo Hondarribi, hor dago beste leia, denboratan. Hondarribik Urdaibai aurrena bada, bigarrenari eutxi behar dio. Hor tartean Orio sartuko balitza adibidez. Kalte handia. Galerei bildurtzekoa. Estorpa da iruditzen zaiz, bukatu dela, Mikel, Respeto osoarekin esan da. Bai. Bermeotarrek hartu duten errentatxoa eta San Juanek galdutako pizpairu hoiekin hortxe izan du aukera. Bermeok ondo kokatzeko, luze honi begira ibon. Bai, San Juanek eutxi ezin eta San Juanek bere kalea libre utzi du. Eta orainik eta beste minutu batean, Urdaibaik begira, diferentzia gora. Hau du momentua. Hau du. Aurrera zara. Javier Arrara, San Juan, egunon. Kaixo, egunon. Lan erditarate bai behintzat, San Juanek eutxi egin du, Bai, hortxe gaude ez, leian sartuta, orainik Oriok orso denbora ona markatu du, eta beraiek Urdaibaiek eta Hondarrabi juten nahi dira pixkatxo bat, eta horre mantentzeri badaukagun, gaur kalean, suerte bitxin bat izan dugu, atzoko kontran, eta horre dira ez, gaur aprobetxatu behar dugu, eta goendik hor gaude leian, eta hori, grina ateatzen. Horrezko txanda albo batera utzita, horrezko txanda honetan ematen duelako Urdaibai eta Hondarribia gainditzea oso zaila dela, baina bai sailkapenari begira hirugarren toki hori legoke jokoan, ezta? Gaurkoan Oriorekin, ze Kaiku atzean gelditu. Bai, hori da, ez, Kaiku atzean gelditu da, beraz hori da, ez, leia hirugarren kale hori, hirugarren postu hori barkatu, ea lortzerio dago, Hondarribia ikusten dute 2 segundutara dago, hori aurreko talde tanda hobetan ematen dien korrienteak oain kendu egiten du, baina lehiatu egin behar dugu, eta guk sasoio zeban gaudez, gaur ere bai 5 aldaketa egin ditugu atzoko taldeari begiratuta, eta izugarrizko maila ematen ari dira mutilak. Sailkapen nagusian ez du ematen laugarren toki horrek alde ingo dizuenik, ez du ematen. Aldaketak aipatu dituzu, Kontxako sailkatzen estropadari begira.
Bai, ez, baina hori da Josebak egiten duen urte guztian zehar aldaketak, ez? Oso talde orekatua daukagu, eta bat sartu bestea sartu, nivela mantendu egiten da, eta gaur izpide da. 5 aldaketa egin da, taldea berdin jarraitzen du, eta noski, beti begira da ostegunean da, baina, bueno, atatzen geranakin guk sasoi honean goaz, eta konfiantza osoa daukagu, guk utxe egiten ez baldin badugu, esperantza handia daukagu barrun izateko. Sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ea bi estropada ditu orain Hondarribiak. Bata, Urdaibeiren aurka hemen txanda hontan. Eta San Juan ere hor da, 10-era, beste bat Oriorekin. Orio orain Hondarribien aurretik duguke. Orio, Hondarribi baino segundu bat bizkorrago ditxanden arteko konparaketan. 3 minututan nola poskatu den estropada, 9:10 segundo. Eta orain begira Joseba Monarri zuzentzen. Eta bide luzeagoa egin beharko du Kaikuk, maniobra egiteko. Hori da, Miguel, hori bestea aurreko txandan esan dugu, hemen ikusi izan dugula inoiz, lehenbiziko kalekoa 4. gora joaten, eta hori egin du, Zurinaga. Ara, karga ontzi dotore askuare hor barrura. Begira zer esan dion, patroiak ope da aurrekalariari. 8 alegia, ziagoan heltzeko, gero Hondarribia datorrelako alegia. Hori beste une kritikoa, Urdaibei ateratzen, eta Hondarribia sartzen. Aurrekoari eusteko agindua gorkaran behar. Topera. Bai. Geratu behar badute ere. 10 segundo, Urdaibai eta Hondarribiren artean. 9:10, hor dago tartea. Hondarribi Orioren kronoa markatzen. San Juan 2 motelxeago. Urdaibai gortxe du baliza, 60 metro. Eta Joseba Monarrizek azkar ateratzeko. Abiso Ojedari. Hori jok 14 eta 57 behar izan du. Hor dira Bermeotara. Ea, Urdaibai aurrekoak lepo helduko dira. 14 eta 59 libre dira. 14 eta 59. Hondarribia San Juan aurretik. 8 gehiago. 14 eta 57 Orioren denbora Hondarribiak. Eta San Juan 12, San Juanek 15-0 bat 4. San Juandarrak. Maniobra ostean, Urdaibaik Hondarribiri 8, San Juan 13. Hondarribi orain Orio baino bat bizkorrago. Orain beste bat ere bai hori. Postu hori lotu behar du. Postu hori lotu egin behar du. Iruditzen zait, aukera baduela. Badu, bai, ala diru. Urte osoan zehar erakutsi du, zenien ondo bukatzen duen. Bandera, Bermeotarren zoragarria dauka, hiru trainerutakoa. Kaiku, sailkapenean, denbora dara gurutzatuta 8. izango litzateke. San Juan 4. Begira tartea. Urdaibaik Hondarribiri 9, Ori 11, San Juani 14. Eta kokatu dira ontzila. Guztiak, urbidera, uraren bidera, kanalera erditik. Urdaibaik, eutxiko dio, 10 segundoko tartea pentsa. Bestia oso ipagarria. San Juan Hondarribiarekin 4 segundo galduta, Kale hobea eta abar. Estropada egiten, San Juan. Estropada egiten, dudari gabe. 10 segundu, Bermeo eta Hondarribiren artean, Hondarribi eta Orioren artean bakarra. Aurreneko aldiz jarriko litzake, Urdaibai lider. Bai, hori Sevillan hasi ezkerotik. Era bat aldatu beharko litzateke gaur estropada, hori aldatzeko, 3 traineru, mundu bat. Orain hori Hondarribiarekin errekuperatu eginda, Arrokeriari gabe, ari zaio, Hondarribia hori eusten. Puntu horrek, ligari begira, ikaragarrizko eragina izan dezake. Liga erabaki dezake horrek. Hori da. San Juandarren ontzitik, nola ikusten dugun aurrera xeago Hondarribi. Eta hemen Bermeotarren Bou Bizkaia. Hondarribi badak ezin duela segundutxo bat ere utzi. Atzera begira, gorkaran berri. 2 minutos, menos. 2 minutu baino gutxo, pinganilotik eta referentzia horiek ematen dira. Estera! Ei!
aurten ere abek, abuztuan da irailatarian, bere bertsiorik onena, Oso maila honean ari da orain Bermeoko kuadrilla. Hondarribiri 9, hori 10. Begira, erreferentzia. Begira, mutila, ganibaze. Liga dago hemen, Hori da. Punto horrek liga erabaki dezake. Bigarrena, heldu behar du Hondarribiak. Hondarribia ederki, hor burrukan, Oriok estropada handia egin du lehen. Baina hemen nagusia Urdaibai da gaur. Urdaibai garaipena eta lidertzare hartuko du. Zer den kontua, 9 segunduko tartea, eta 9 segundu horietatik 8, 3. luzean 3 minutuan atera dizkio. Bigarren baliza eman, eta han zurrukaren muturrura libratu arte. 4. kaleaz jabetu da Bermeo. Ordon. Ordo Urdaibaiko gizonak. Hor dira. Hondarribiak orantxe Orio Hondarribiaren aurretik jarri da. Hor dago Hondarribiaren arriskua. Hor dago segundu berean Orio eta Hondarribia horrek. Hau paion, disfrutatu, Disfrutatu dio. Gozatzeko zanez. Gol Bizkaia nagusi Jaun Andreo. Lider berria. San Miguel Ligan. Gaur erritmorik altxagabe, gaur. Bere horretan segiz. Eta Orio, Hondarribia baino segundu bat bizkorrago. Bi orain. Orain bi. Erneo. Urdaibai, bai, bandera eta lidertza. 19 eta 20. Oriok 19 eta 27. 3. Hondarribia. Hemen Hondarribia. Hondarribiak 3. 19 eta 30. 2 puntu. Jaun Andreok, orain San Juan. San Juanek 19 eta 36. Eta hor dator Kaiku, hauek ere estropaderemoaren erdikaldera joan da. 2 puntu, zailkapen nagusian. Bermeotarrek Hondarribiren aurretik. 2 estropada falta dira, 2 puntu. Oraintxe Kaiku heldu da. Kaiku 8. tokira doa 19 eta 57. Urdaibaik irabazi du Portugaleteko 35. bandera, 19 eta 20. Orio 2. 19 eta 27, Hondarribia 3. 19 eta 30, San Juan 4. 19 eta 26. Gero Cabo San Pedro Astillero Kaiku, Zierbena Tiran, Zumaia eta Portugalete. Aurrera Sara. Isortz, Zabala, Bermeo, Urdaibai, zoriona. Eskerrik asko. Beno, garaipena, atzo ez bezala, gaur errenta pikin batekin bai behintzat, Bai, gaur kale hobi hau eki dugu eta, bueno, lasai hau alde horretatik. Bai, ondo. Patrontzan, basterrak bilatzen edo? Barkatu? Basterrak bilatzen gaurko honetan edo zein izan da gakoa, garaipena eskuratzeko? Gakoa, nik usteot, aspaldi zen arraunin ondo gabiltzezela, baina gakorik importantena da kalen arten egondan aldi, ez? Niri, garaipena gaitxik posa emoten doz, irabazi dogulako, baina pena emoten doz, tarraun larize gaitxik. Adibidez, Kaiku Katxo, kale txarren atarik egin zauen arraunien, oso estropada ona egin zauen, baina minutu erdira. Gaur kale txarra ostabe. Arraun larizek merezi dabe errespeto apur bat, ez? Eta ezin da egin olako estropada bat, kale batetik bestera olako diferentzizekaz. Ni posinao irabazi dogulako, bai arraun larizek gaitxik niri peni handiz emoten dozt. Gaur garaipena, bai, lehen da bizi aurreneko sailkapen nagusian, eta gainera gaurko estropada ederra izan da, 2 puntu sartu dizkiozelako Hondarribiari, Orio sartu delako tartean, ez da? Bai, garaipena eta ganera Orizo sartu da eta koroaren atzean gabiltzaz eta, Hondarribiri punto bat ataten dutxagu, ez? Edo punto 2, barkatu. Baina esan dutzutena, nik, sentsazio gazigozo badekot horregaitxik. Nik ikusten dut ze esfortzu egiten daben arraunlariek. Ez bakarrik entrenamentutan pisua mantentzeko edo bajatzeko pisua, eta gero ikusten duzu, kale batetik bestera, dagozela, 30 segundo, pena handiz emoten doz talde horretatik. Ikusten zaitut egia esan, nola, goi belantzeko bat, edo ez da, erreibindikazio puntu horrekin, ez da? Bai, atzo estropada emozionante bat izen da, lehenengo kaletik eta 2. kaletik zunginelako, baina 4. kalekoak oso estropada ederra egin zauen, eta holanda guztibe ez zuen auki olako
errekonozimentorik, eta bueno, ni pentsate dut ezin dela hau onartu. Ni arraunlari izango banitzen, nauen onartuko hau. Beno, liga albo batera utzi, eta orain kontxara begira jarriko gara, suposatzen dut astebukaeran bi garaipen eskuratzeak pizgarri bat izango dela eta motivatuta iritsiko zaretela saikatze estropadara. Bai, nik esan dut zutena, nik ikusten dut taldi ondo arraunien, ganera probak egin doguz arraunekaz, eta bueno, arraunlariz ikusten da bestera batera egiten dabela arraunien, eta alde horretatik nahiko lasai nago, taldie gustora dau, ikusten da sasoi puntu honean dagola, eta alde horretatik posik. Zorionak, gozatu izor. Eskerrik asko. Egun borobila da, gaurkoa Bermeotarrentzat, hor gelditzen dira Izort Zabalaren hausnarketak estropada eremuari buruz. Gorka Aranberriri gaur 3 puntu eman dizkiote gainera, Munarrizi 2, Kastanedori 1, eta Gorka Aranberri patroien zelkapenean goi-goian kokatu da. Eta asteburu bikain hau, besteak beste, bertzaitzazko arraunlariak ere ederki ospatuko du, ez, Ibon? Hori da, aste honetan aite izan da, aurrenegoz, Iker semean eta beraz, Ikerri, berzaitzi, eta amare arraunlaria, hainitze Zumaiako arraunlarioia, zorionak. Modu ederra, ospatzeko. Beti ekartzen dutela bezapean zerbait, begira zer ekarri dute. Bi bandera eder, lidertza. Zumaiarrentzat ez, baina Bermeotarrentzat bai. Patroia adizkideari, bueno, gaur bi mailo jantziko ditu baina gorkak. Horia eta zuria. Eta hemen zelkapena, 19-22. Hori jo, bigarren, 19-27. Hondarribia 3garren, 19-29. San Juanek 19-25. Cabo Gero, San Pedro, Astillero 7garren, Kaiku 8garren, Zierbena, Tiran, Zumaia eta Portugalete. Eta hori poza Bermeotarrena, hauek hurbil ikusten dute liga garaipena. Oso pozik ikusten dute, atzo ordezko izan zen mutil bat. Bera bazekien, gaur titularra izango zela eta aipatu zidan, bihar zemuz dabilen ontzia lastrea barura sartzen denean. Bere buruari buruz esatzi da. Bueno, lastreak ere bandera zuratu du. Estriburra ez du ikutu gaur, Dona Badorren egin ditu aldaketak. Jon Salsamendik. Gorka Aranberri. Patroien zelkapenar ere goian, lidertzan, Donostiako banderaren bila, ez dago modu hobeagoan joaterik. Ibon. Atzo 19-26, horrekin lotuta, batez ere sasoian daudelako. Atzo 19-26, aizetearekin. Gaur 19-20. Hor da, Portugaleteko bandera dotorea, Bermeoko patroiaren eskutan. Garaipen ederra, Bermeotarrek hemen lortutakoa eta zailkapen nagusian, 182 puntu ditu Urdaibaik eta Hondarribiak 180. Hau bizi-biziri dago, ez da bukatu. Ez da gutxiagorik ere, baina bi estropada falta dira eta errentatxoa hor dago. Urdaibai lidertzan 182, 7 norgeagok irabazita, 7 jardunaldi, Hondarribik 9 garaipen eta 180 puntu. Gero Kaiku 3garren, San Juan 4garren, eta 5garren hori jo. Horrentxe dira uretan Bermeotarrak, bandera astinduko du patroiak eta arraunlariek, arraunak antxatuko dituzte. Estio, gaizki ematen horiak. Urre koloreko horia eta beltza bandera, gora arraunak, zorionak Urdaibai. Garaipen ederra eta lidertza lortu dute. Hor dira pozik Bermeotarra. Eta seguru pozik izango dela baita ere. Hori jotarren ordezkari Arostegi jauna zara. Bai, nik uste dut pozik egoteko motiboak badituela, Iñaki Arostegi egunon berriz ere. Bai, egunon. Bai, ez da? Bigarren tokiarekin konforme? Bai, oso pozik. Lehen esaten nuen bezala, batez ere pozik gure lana ondo egin deulako. Tan txanda ondo irabazi deu, kaleak ematen zizkigun onurak ondo aprobetxatu ditugu, eta, guztua, ez? Gero beti beste txandan segertatu denarekin, ez da gure esku egoten. Baina, ikusi da, hori, ez? Hortxe gondela demora guztian Hondarribiarekin burrukan, eta azkeneko momentuan
hori, aurre hartu diogu, eta, bueno, bigarren postuarekin oso gustoa. Bigarren postu horrekin oso gustora, azken metroetan ikusi zaituztegu hor Oriotarrei ikusten ez da, Hondarribia aurreratuko dugu, ez dugu aurreratuko, azkenan Hondarribiarentzat galera handia, baina zeuentzako postasuna. Bai, bueno, pentsatzen dut Hondarribiarentzako garrantzi gehiago zuen guretzako baino, baina, bueno, guretzako ere azkenen bigarren postu bat, lehenengo aldia da demoraldi honetan bigarren egiten dugula, ez? Eta guretzako garrantzitsua da, demoraldiko momenturik garrantzitsuenean gaude, ja bi aste bukara segidan estropada honak egiten, eta bueno, guri oso ondo etorriko zaigu konfiantza hartzeko, hori, ez, osteguneko estropadari begira. Ez dago oso urrun, sailkapeneko laugarren toki hori, ez da? Ez, bueno, goin bost puntura dago San Juan, baina, bueno, bi estropada gatzen dira, eta, bueno, bain ja gaina, bueno, nik usten dut ja momentu honetatik bai liga alde batera usten degula, eta garrantzitsuena ostegun honetako estropada izango dela. Sorterik onena, soriona. Venga, eskerrik asko. Ederki, Sara aldamenean duzu Frantzisko González Etxabarri, labur bada ere, noski Hondarribiaren hitza behar ditugu. Bueno, Frantziz, ez da asteburu ona izan, ez da? Eguerdion, egia esan ez, baina, bueno, ez da txarra ere. Bueno, gu bagenekien oso zaila izango zela Urdaibaiekin erronka hau mantentzea. Bueno, aurtengo asteburu honetan beraiek izan dira aurretik, baina, bueno, oraindik beste asteburu bat gelditzen da, eta gure esku dago bi horietan beraien aurretik geratzea, eta, bueno, oraindik aukera baditugu. Berdinketa usteko asteburua zen, aurretik jarri da Urdaibai, baina gainera gaurkoan Orio sartu da tartean, ez da? Bai, Orio sartu da, baina, bueno, nik uste du gure mutila sekulako estropada indutela, tokatu zaien kale hortatik egin duten estropada handia izan da, gehiago ezin zaie eskatu, eta nik uste du estropada oso handia egin dutela, eta maitza oso ona. Ligalbo batera utzi eta Kontxa? Kontxan pentsatu behar, eta, bueno, osteguneko sailkapen estropada hori. Badakigu denak urduri egoten garela egun horretan, baina nik uste du urduritasun horretaz gain lasaia hartu behar dugula ikusita uda honetan egin dugun lana nolakoa izan den. Sorte hon, Frantziz, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Frantziz González Etxabarriren hausnarketa, eta esan beharrik ez dago nolako tentsioa, nolako keska asko baitago jokoan, ikaragarri bi ontzi hauen artean, lidertzan izan dugu, ia demoraldi osoan zehar, Hondarribia, eta orain momentu kritiko honetan Urdaibai aurretik kokatu da Ibon, hau kirola da, eta kale sosketei buruz jardun dugu gara, kaleak eta bar, baina demoraldia oso luzea da, itsasoak eta ibaiak eman eta kendu egiten du, eta liga batek azkenean erregularrena saritzen du. Eta irabazten duenak edo Zumaia bezala gaur mailari eusten ez dionak, izango da, besteak kirol maila, hobea izan dutelako. Nei, orain azte honetan guztian jardun gara, Portugaleteko estropada eremuari buruz izketan, eta niri gaizki iruditen zaidan bakarra da, azken lau estropadetatik, 3 izatea hemen, gehiegi kargatzea, hori, temporadaren zera erabakigarrian, ona, baina ona etortzea aldeak badaude, atzo ere izan genuen, baina beste lekutan ere bai. Donostian ipar mendebalearekin, denboalekin, lehenbizikotik laugarren gora, zen badago, edo Lekeition ura bera ari dela. Ez dakit, hortik, Urdaibai 2 puntuko aldea lortu du, eta beste bi estropadetan erabakiko da, baina oraindik airean dago hau. Noski, airean dago dena, sorionez, Donostiako banderaren atarian gaude, eta handia izango da hori, ostegunean izango garaan, eta gero liga amaiera Bermeon eta berriro hemen El Corte Inglés banderarekin. Sara, zure azken balorazioa. Emozioa zirrara ezin ukatu hemen egon dela, ordezkarien armaia honetan, eta orain badakizue, hau bukatuta, orain Kontxara begira daude denak, eta seguru asko, osteguneko sailkatza estropada horretan ere, tentsioa egongo dela. Gogoratu besterik ez bakarrik, Santurtzik eta Arkotek lortu dituztela denborarik onenak playoffean, eta kae bat ligan aritzeko urratsa handia eman dutela Mikel. Ederki Sara, eskerrik asko, indarrak hartzera goaz, Ibon, astea bete-betea duguta. Ostegunean eretzako urteko estropada egunik, beteena, niretzat guztu gurena, kalendario egutegi osoan osteguneko, antxe izango gara. Antxe izango gara bai, 4:00 hasita saio berezia gurean, 5:00 emakumeen estropada, 6:00 gizonezkoen sailkatze saioa. Eskerrik asko eta gora traineru estropada.